Ai, ama! Nere txikitako ametza zen, bai, Tarzan izatea eta txita tximinoarekin Sierra Leoneko oianetan ibiltzea, han bizi, jan, eizatu, danetik itegen du. Gaur, oianean egingo dugu lo. Bueno, oianean baino, zuaitzetan, eta Sierra Leoneko ez geha jungo, otxandion ibiliko geha, adi laguna. Kaixo launak, ongi etorri, ziortza, zer moduz? Zasanda. Ziortza etorri zaigu, zuait etxetatikan, eta zuzendu igu, azkarremen esan duen otxandion daudela, eta ez daude otxandion, ez da? Ez daude otxandion, ez. Otxandiotik oso gertu daude, baina zean urin. Horratik guzten dugu asko otxandion daudela, baina zean urin daude, ez da? Horri, bai, bai. Osondo, zer leku eharra, zer etxepolita dian hor zuaitian, ez da? Hor lan haitia ez dakit pixkat. Zailan, ez da ni bezala hor gu ondatza ondoan dakauzu galdia eta sufritu iten deu. Eta zu hor askotan hor nahiko zu siestatxo batu bota edo gaua bai. Pasa, ez da? Nahi bai baina. Nahi bai baina ezin. Ezin. Bueno, zubertako ardura unasea langilea hori iten dezu bertan. Langilea naz, bai. Langilea zera. Danetarik iten dugu, baina langile. Ados, bakite bai gozo gintza nahiko aditua zela, gustatzen zaizula, ez da? Aditu ez dakit, baina gustoko badukot bai. Gustoko dozula eta baiera guztia dakazula zure gozo gintzan zai, ez da? Burtxo bat. Bueno, guantxe garatuko ditugu zuaitzetxiak eta tiramisu bat ingo dugu aldi berian. Ados? Ederto. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta ziortza, garatuko izuet pausuz-pausun nundin nire biliko gean tiramisu hau biteko garaian. Igual zuk desberdin ingo zu pixka gure ikutu emango jo, bale? Hemen ingo deuna da, horrena soletia batzuk prestatu. Soletia prestatzeko ingo deuna da gorringok zuringotatikan banatu, eta ingo dituguna da azukriakin arrotu. Ondo arrotuta daudenean, ingo ditugu elkartu eta irinak botako ditugu. Bai, arto irina, gari irina eta armendolen irina. Dena nastuko deu, mangatxo batian sartuko deu, eta alko gendunin, edo soletia plantxa deitzen dana, plantxa guztia, baina gaur ingoitugu melindruak izango bazian bezala. Hola, soletia txobatzuk, luziaiskak, gero ikusiko zuek, gero pasako ditugu bai azteko emendakau kafia eta likoria kafiana, hori bol baten jarriko ditugu, eta gero melindroia ja, labeti pasata daudenian, lehortuta daudenian, ingoitugu kafe eta likorretikan pasa, eta jarriko dugu plastikito bat horrela, bueno, plastikoa, film plastikoa erabiltzen dugunean zukaldian, jarriko ditugu azpilan, eta behin, azpilan denak dazkaunean jarrita, ingo duguna da, bestalde bai, musa prestatu. Musa prestatuko dugu, beste mangatxo batean jarriko dugu, eta hozgailuan utziko dugu. Gero, dazkaunean ja, melindro danak hemen, ondo-ondo jarrita, bere kafetxo eta likoriakin, jarriko dugu musa, geo, ingo dugu ondo estiratu, erdin, melindro goio jarriko izkilo, baitare kafe eta likoretikan pasata, eta gero ingo dugu nada, plastiko hartu eta itxi. Eta ingo dugu, tiramisu bat, brazo gitano bat izango balit bezala. Ulertzen? Ordun, geliko dutuko da hori biribilduko dugu, otgailuan sartuko dugu, eta hori gogortzen danean, inbiarko dugu nada. Desmoldatu, gainean igual, mascarpone pixka gehiago jarriko jo, eta gero kakao dutza botako jo. Hori izango da, gaurko, oinarria. Eta lagungarri, ingo deuna da, txokolate biruta batzuk, gero gainean jartzeko dotore, eta baita ere ingo deuna da, hemen dakau. Esne gaina, esnia, bi arrautza, kafia solublia eta azukria. Eta honekin natillatxo batzuk prestatuko ditugu, ba gero, platera eratzeko garaian, natillatxo batzuk azpin kafianak, gero jarriko deu, brazo gitano tiramisua pusketa gainean, eta txokolate biruta datu, bukatzeko. Ados? Bueno, hau esan da lanian jarriko gea. Hemen, azteko, behitu, bizkotxe honekin hasiko gea. Eta lagunduko jasuna da, gorringoa zuringotatik banatzen, bale? Eta ingo deuna da, azteko eta behin, bol batean, gorringo jarri, eta besten zuringo. Azukria bietan botako deu, eta bilak arrotu ingoitugu gero, bale? Zure kontu hori, ados? Bai. Erraz, ez da, zuritzen? Bai. Oh, vale. Zuritzen ni, banatzen. Vale. Eta gero, esan deun bezala, botako dugu azukre pixka bai batiai eta bai bestiai, eta arrotuko ditugu batidorakin. Vale. Hemen dakau, arrotzeko jarriko izut prestor, bale?
Bueno, taldi berian mingaina eman berdio, vale? Bai. Ziortza, konta iguzu, bueno, nion nahez han bertan, o sea, historias abokados iten unian, juritzan area, eta ikusi genuen, bueno, dakazuela, zuaitzetako etxiak, eta karrito batzuk ere, bai, hola, bereziak, ez da? Bai, oso bereziak. Oso bereziak eta oso politak. Ikusi biharria ikusteko ze politak dian. Jentien normalean etorten da, arboletako esperientzia bizitzera, baina karrotako esperientzia oso polite da. Bertan, arrera inguruen daukoguz. Hoi da. Eta... Oso koloretsu gainea, oso koloretsuek dire, bai. Eta unietaz... Notatzea hona izela, Bai, bai, bai. Kontrolatzen dut pixkat. Oso polite da. Eta, gero, arboletako aia magikoa da, ze hori bai esperientzia osotasunean bizitzen dozu. Budi gabe. Eta, adibidez, bertan, en esperientzia hori bizitzeko. Adibidez, karrituan eta badaki zuaitz batzu daudela, ez daudela inaltu. Bai. Zer dira, pixka bertigua da karrentzako taula karritu horiek eta? Edo... Bai, zen leike, bai. Erabili leike horretarako. Azkenean, epe, azkenean badauz, badeko guze etxola batzuk oso altu dauzenak. Orduen... Zenbat alturatan daude? Altuena, 17 metro. 17 metro. Bai. Eta zuaiz baten txintxilika. Bai, bai. Eta haudela hor bai. Estruktura erraldoi baten gainean, baizik, eta zuaitzan gainean, que zuaitzak eharrak diare bai, ez zuaitz bai. Puska daudean, Oso handi edie. Oso handiak. Eskoena ezu pixka garbitu? Bai, harri hemen ur pixkatekin, hartu, vale. Eta gero hemen dakazu trapitua, eta hauen ni botako ditu ja garbitzea. Eta hemen, aber hauek jarritzuten martxan, kontu zibili, vale. Hemen jarriko zu azukre erdila batean, da bestean, eta bilak arrotzen jungo zea, bale? Soinuak inezke eskatu, entzute zaiguta, bale? Erdi eban bakoitzen? Bai, erdi bakoitzen. Nola gero nahaztuin bihar deun dana? Osa, begira bota. Hola, batei erdia eta bestei erdia. Zezan bihar nizun. Hori da, altu daudela, baino oso sendo daudela aldi berian, eh? Zezu eitz mota dia horiek? Ba, basoetan danetarik egoten die, baina bada aus, pinuak. Pinuak dira, ez da? Eta egun urte baino gehiagoko batzuk badauz, eta baso horrek zoragarriek. Eman eurra, bai? Eman, bai, ni usten dut, hori, hola, horrela, horrela. Vale. Zoragarriek diez horre basoak. Argitasun ezelan sartzen dan, lainoa sartzen danean be, bai, magia sortzen da benetan. Ikaragarria dira, bai. Lekua da, jun, eta ikusi eta goxatzeko bai. Mokuak. Gio? Ze eskaintzen dezu ez aski, zeatik anan, zuaitzetan niten dalo, baina eskaintza mordo azkazue gau zoragarri bat pasatzeko, edo asteburu edo nahi dana, ez da? Horre, prezioan barne gozaria egoten da beti. Vale. Eta gero, gozaria zaparte badauz beste eskaintza batzuk, apurtxo bat borobiltzen daurienak, ba, esperientzia edo. Ba, adibidez, spa ekologikoa dekogu. Spa ekologikoa? Bai. Zer guziko, nola da spa ekologiko bat? Ba, bainu ontzi bat da, bai. Eta gero sauna finlandarra. Bai. Eta biak berotzen dugu segurraz. Ona, egurrakin eta berotzen da, ze azpin sartzen dira egurrak da hor, katilu bat enengo bazinan bezala gehatzea edo nola da hori? Antzera, bai. Antzeko zer bai. Nola bai. Da ze aski, zer berotzen bueno, da? Badauko... Kaldera moduko bar, eta hori vale. Hor... Kaldera hori berotzen da, eta hor berua juten da, ja, zehara. Zue pizten dugu, eta hortatik ja berotzen da. Etxea egozten, ez da? Kontrolatzen dugu temperatura, bai. Ze ona. Ba, akitere bai, aldala eskatu, adibidez, o masaje txoen bat, bai. Edo... Masaje kitak saltzen dugu, vale. Bai. Zer kit mota daude? Jo, ba, eroaten dauzu bat, krematxo batzuk, egurrezko tresnak, masajea ematen laguntzeko, holan kilikiliak iten dauzen, holako tramankulu ezberdinek eta. Eta tramankulu horiek gero bezero behaiek erabiltzen dituzte edo norbait juten da masaje ematea? Bai, zeurentzako da. Eurentzako dira. Eurentzako da. Hori kontratatu eta guk usten dugu zaskitxo hori bertan gelan, eta heltzen direnean bertan daukien. Vale. Horretaz aparte baduko gube bai... Kit masaje sensuala da, kit edo... Kit masaje, bueno. Sensuala edo ez da sensuala. Depende. Hori vale. Norberak emongo dutzer rollo. Vale. Gaur egun hainbeste kit sensual daude, ba igual horietako kiten bai ematen bai, bai, dezue. Ez, guengoz ez. Ideia berri bat eman dizuet. Venga, ba. Segeio eskaintzen dezue. Bueno, ba, egoten da ere afaria kontratatzeko aukera eukiten dugu ere. Eta gero, lore sorta eta bonboiak, vale. Kaba botillatxo bat, holako detailetxoa... Top, bai. Alde zue hona dea bosti zarretako hotel batean bezala, eta bai. Eta zue ditian txintxilika. Gero eharra da, hankun izan ni angoia neola,
nola eskatzen dezuen janaria eta nola igo bihar dan sokakin da... Gozaria holan banatzen dugu. Goizero juten gara etxolaz etxola, bai. Eta zintzilikatzen dugu, ba, etxola bakoitzak daukon soka horretan. Orduan, esnatzen zarenean dekozu aukera sokatik igo, eta zuk gure dozun momentuan gozaltzeko zure intimitatean. Ze da gozari hortan, ze sartzen da? Eukiten dugu kafea, kafesne, kolakaua edo lakorik aukeran. Bai. Gero zukuak. Bai. Eta gero jatekoak, gozoak eta gaziak. Bokata vale. Edo urgai azpiko eta tomate edo urgai edo tomate eta gazta. Eskatzen da aurreko egunean eskatu zer nahi dezun eta hoxe jartzen da. Txekina egiterako orduan bai. Egiten dute aukerak eta. Ze ona. Eta ja urguk urrengoko goizean entregatzen dugu bertan. Vale. Bazkaltzea eta hola jendia atera egiten da kanpora, bai. Ezta? Bai. Bazkaltzea kanpora. Gomendioak ematen dugu zinguruko jatetzen inguruan eta, baina horretarako zerbitzurik ez dekogu. Zuek ez dakazuek bazkaltzeko zerbitzu. Badakit afaltzeko aldalain zerbait antzekoa gozariakin bezala, ezta? Bai. Afaltzeko badekogu aukera, bertan harreran, daukogolako supermerkatu txiki moduko bat, bai. Eta bertan badeko guz danetariko produktuak. Baina bertako produktu asko, bai. Ez da? Bai, zaintzen dugu produktua lokala izatea eta ingurukoa. Ona. Eta gero aukera veganoak eta olakoak ere eskaintzen dugu. Bai. Eta jendia asko gelditzen da bertan jaten, o jendia gehiago debai afaltzera kanpora juten da? Asko bai gelditzen die. Ja, aprobetxatu, bai. Ja bertan daudela, bai. Ez da? Hori da, bai. Bueno, eta adibidez, eskaintza beste karrito hoiei nola deitu diozue karrito berezio hoiei? Dazka zuenak horren... Bai. Karro zingaroa. Karro zingaroa, bai. Hori zan izan nahi nunatea. Horretan ebai eskaintza berdina da. Bai. Bai... Gozaria ere barne zuek, dau, vale. eta bestelako eskaintzak ere erosi aldauri ez, bai. Hago. Eta, adibidez, ziorta, zenbat etxe daude zuhaitzean txintxilika? Zuhaitz etxolak... Hoi nabazun bestia eman, bai. Bikain, oro ondo arrotu deu, sartu bertan, garbitu gabe, horrela xeta, bai. Eman. Bai. Zenbat zuhaitz daude txintxilika hor zuhaitzetan? Zenbat etxe, barkatu? Etxolak, bai. Etxolak daukoguz amar. Amar? Amar etxola. Baina vale. Euretariko bi ez dauz zintxilikatuta. Dauz olako pilare batzuen gainean jarrita. Apurtxo bat toke modernoagoa daukie, bai. Eta ez daukia inbesteko altura. Eta horrek ere, eskaileretatik eta igotzeko bildurra daukien antzako eta aukera polite da. Etxola baten egoteko aukera, eta ez... Ba, eskailera vertikal batetik igo, edo... Orduan danentzako, danak aldu behar moldatu, bai. Danentzako da hola prestatuta. Bai, bai. Etzea la tximinua izan di argora egotzeko, ez da? Ondo da, ojakitia. Bale, hau prestatu dugu, musa dakau listo, eta hoz gailuan sartuko, ez. Bale, oso ondo. Hau, indeu lehen dabiziko urratza. Bale, ingo deuna da behitu, itxo ingo deu, zeatik anguain arrotu bihar ditugu gorringuak, gero, gorringo, zuringokin aztuko ditugu, hautak botako izkio, eta ja soletiak iten aziko beha. Raitu bihar deu. Hemen dakauna da, behitu, hemen arrotu ditugu, alde batetik zuringuak, bestetik gorringua. Hemen gelditu ingia, baina behitu ja nola dakaun gorringua ja. Gauza da gorringuak inbiar duela koloria aldatu, eta hola, txurila gehatu behar du. Eta gero, haue garbi gelditzeko, iten dena hueltaka atea. Eta hola ja garbiak gehatzen zaizkio. Ematen diotola, hau garbitzea botatzen dut. Eta guain, garrantzitsua da, bilak elkartzia, sortu deun aize guzti hori ez galtzia, eta hori ez galtzeko, inbiar deuna da, suabe, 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 dena naztu. Eta irinak bota, beti iragatzita. Zergatikan, grumituak eta gauten dia batzutan, eta grumitu horiek botatzen baitugu, askotan, astegean asten, usten deun naztu ditugula, baina gero, iriritzen deunean bizkotxitua, horrateatzen dia. Orduan, ingo deuna da, behitu, jarri hemen, hartu irina, jarri baitare, gari irina, eta almendrolen irina ere bai. Eta ingo deuna da, guain, suabe, suabe, zu eskua zertuko zu, omin gainakin ingo zu, zerrekin nahiago zu, eskuekin igual hobeto. Bai. Hombre, garbititu zu, ez da? Bai. Bai, jazta. Ordu, ingo deuna da, behitu, hola ingo zu, lau golpe eman, eta hoi naztu, zuringo pixkat, tekin, bueno, dena botako jo, pixkat, behitu, zu pixka botako jo. Eta iten dezuna da, lau golpe eman, eta naztu lasai, lasai. Bai. Azpitikan,
goraka, horrela. Azpitikan, goraka, aizik ez galtzeko. Sartu lasai. Eta, ni bestalde, jungo naizena da, esan deu, natilatxo batzuk ingoituguna da, kafianak, emendakak, esnia eta esne gaina. Eta beste alde batetik jarrikoet, gorringua azukrekin. Eta botako dio, kafe pixkat, ikutu hori emateko natila zauei. Bale, inbertena lapiku hartu, eta zutan jarri. Bueno, eta aldi berian kontatu bilardiazu, iotze zenean zuaitz batea, horietako etxe batea, ze topatuko dugu etxe barruan? Etxe, bueno, azteko ja terrazan egoten die, maitxo bat aulki birekin, ba, naturaz gozatzeko eguraldi ona dekogunean, eta gero barruen etxola bakoitzak bere dekorazioa deko. Desberdinak dira, ba, eta? Desberdinak dira danak. Eta mimos dekoratuta dauz, oso gusto askorekin. Eta ez oso aurkituko elemento bardine etxola bitan. Ah, ez, ez? Ze, ona. Eta, adibidez, bai, danaraka, komuna, dutxa, danetik handaka, ez da? Danak ez daukie dutxa. Danak ez, nio nitzanan, bai, dutxa bat zekan gaina hola, txiki-txikia borobila hola, Bai, urkorrontea lauk besterik ez daukie. Ados. Komuna danak daukie, baina komuna lehorra da. Hor ere, ba, ekologikoa izatea bilatzen da. Ze, ona. Eta gero, bueno, dutxa daukienak, ba, uste notzegu gure jaboiak, eta beti apurtxo bat... Txukun ibili, eta, bai, naturan gaude, oian baten barruan gaude, eta hori, ba, berda txukun, inbiardian bezala gauzak. Bueno, mundu guztiak, leku guztietan inbiarko zuen bezala, baina, bueno, behintzat, ba, oianian baio, bai. Eta gurditxuak, bai, antzek, bai, dakae, oiek, bai, ura eta danetikan, komuna dakae, ozer dakae? Hori, bai, osondo, bukatu, ja? Ez, gurditxoak ez daukie urik, ez komunik. Ez. Baina daude zona batian hor bertan daola, ez da? Hori da. Gurditxoekin funtzionatzen da kanpinetan eta bezala. Bale. Daukoguz komunak dutxak eta lababoak ondoko eraikin batean, eta bertara joan behar daurie. Bai, behaien egin kusuna egitea. Oso ondo. Bale. Bueno, eta, zerre jo, a ber, adibidez, area jutean agendiai, zer eskaintzen diozu, zei bilbidez ati jozu juteko, noa juteko, ez daki zer gakain gertu? Ba, Gorbeiatik oso gertu gauz. Eta Gorbeiako magaletan hor badago Otzarretako pagadia, Ugunako urjauzia ere, Otxandillo aldetik dauzen basoak be oso politek dire, Urkiola be oso gertu gelditzen da, orduan, paseo tranquiltzuek emoteko aukera badau. Ezin hobia, ez da? Bai. Oso ondo indezu hori, Bai, ezin hobe, bai. Eta guain betu batzutan, elitzea eta zitu, ai, kendu inberdio, eta batzutan, nola iragatzita da hon, ez da, ez gertatzen, irin pixka gelditzen da. Azkotan, irin pixkat hori juteako mila gueltan batezkeo eta arrotzen egon gehan denbora galduiten deu. Hor, guain ingo deuna da, ni lagunduko izut honekin, zu eskukin botako jazu, bota eskukin honean. Bai. Bota, nahi izeko eba gola itezun, pastele janda, egia esan eskuak dauden erraminta honen agia, dudik gabe. Gio, askazalat, mi askatuta. Bale, eta guain, hemen sartu eskua, barruan sartu. Ni garrapatzeizut, eta etorrenea dana. Bale, listo, eta guain garritu eskuak. Oso ondo. Eta guain ingozuna da honekin, ja, melindruak edo soletia txikitxo horiek prestatzen jungo geha. A ber, hemen hartuko ditugu, horrelaxe, oso ondo, bikain, hau ere listo, eta ingo deuna da, betu, hemen baietatxua pasa, eta hemen ziortza, guan ingoituzuna da, betu, nik bat ingoizut, zuk ikusteko, betu hori irekiten dakat ja, ez nia, hemen, oso kontuz jungo geha, ingozuna da, bergu, hemen dakat. Bai, honekin moztuko dugu horrela, beti hobeto da txikilla moztu, eta gero handilla mozteko. Torri, bale, eta hemen ingo deuna da, betu, bat ingoizut, hola xe jartze deu, eta horrela zititugu, bale, bizkotxituak. Venga, zure kontu. Eta ni hemen inberdetena dau. Guain, bertara bota, dena ondo miaskatu, eta dana berriro bertara. Eta hemen, ia kakaua bota eta kafia bota behar nian. Kafe pixkate bai botako jo. Bale. Eta ziortza, bertan, ze jende juten da? Jende gehiena nazionala da, kanpotikan, atzerritarrasko, ze topatzen dezue bertan? Gure bezeroen gehiengoa Euskal Herriko jentia izeten da. Bertakua. Bai. Gero uda garaian edo opor garaian eta
bai nazionalak eta Frantzia aldetik eta etorten die gehiago. Baina bestelan... Normalian bertakoak. Normalian bertakoak, bai. Eta, geho, latza izatea hor, kiston okupazioa eukitzen dezu. Ia beti beteta dakazu hori, ez da? Eh? Asteburutan bai. Asteburutan bai. Asteburutan denbora sartu behar da bertan loiteko bat, tartea edo. Aste barruen egukiten dugu tartetxo gehiago, batez beba neguan edo udazkenetan eta, baina... Baina bai, denbora sartu behar da. Zenbatin biotez? Ba, bete osua, bai. Eta ja, nola mangatxua hor dakasun prestatuta. Ia, ia... Bueno, hori osua bete, eta geho gainuntzeko egingo dugu, zula zai. Ba, eta proiektu hau, noiztik handago martxan? Proiektu hau duela 10 urte gitxi gora bera bai. Dago martxan, hemen Euskal Herrian. Eta bertakoak dia martxan jarri zutenak, ozein, ja, hau behitu, potoldu zaigu, irekin, iriztu irekin behar, irekitzen bau mostuitea behitu, eh? Hau, dao, earra. Behotu da, berri horrea, taria kanpora. Eta guain hemen lau buelta matizkiot, pixkat oztutzeko, bestela, mosteko arriskoa dakau. Zene jarrizun hori martxan? Ba, proiektu hau berez, Katalunian hasitako proiektu da. Bertan, duela 20 piku urte inguru, jarri zuten olako hoteltxo bat ere, ba, hango bikote batek. Eta gero ona ekarri zuten. Ikusita hemeko jente asko juten zala ara, ba, asteburu pasa eta, ba, ikusi zuten aukera, ba, ona zabatzeko. Ba, hemen txe bertan jartzeko. Euskaldunak etortzen dira honean, behiai jarriko joguan da, antxe gelituko dira. Vale, vale, vale. Zeona. Listo. Ze polita gindituzun. Oso ondo, ezin jo be. Txukun-txukun eta garbi. Eta ziozta, eta ez aldia katalanak etortzen honea. Bai, etorten die. Zeu, guain hemen Euskalduna garea eta katalanak honea, ez da? Bai, etorten die, bai, bai. Ez ki, katalanana da hemen Euskal Herrian pasada bat, eh? Landetan Euskaldunana bezala, eh? Eiz, eiz. Alde guztitatik. Zuek ez dakitain beste notatuko zuen. Bueno, igual, bizkaitarrak gehiago jute zeate, Laredo aldea eta Are aldea eta gu pixkat landeta, ez da? Ez dakit. Nian gozali ez. Eta neti da oleko guztitan, ez ez esan danok, eh? Gehienguak. Hola, hola jartzen diot, hola sala etzai bateatzen, eta gero nola burbulia edazkan, gero gaina, kentzen diunian geruza, burbuliak ekendu iteixu, eta hola natia ezak lixo-lixoa gelditzen dia. Vale, utziko dugu menostutzen, hori ere bai. Pena ematit, eh? Horrezkoan zaude horrekin, eta hori ez du alperri galduko, eh? Hartuko deuna da, beste zilpata ez dakat, baina zuek jakiteko ere etxian, aldalain, papel hauetan, jarriko dugu hemen txe, eta baina, undila danez, gauza tingo jot. Hemen digan mostu, ba, mostu berren betu, eh? Barroa sartuko deu, eta hor txe utziko deu. Eta hemen berdina ingozu, bale, ziorta? Bai. Berdin berdina, ikusi gozu, txukun-txukun ateako dia. Bueno, ziorta, eta zein da zure eginkizunan egunerokotasunean? Zan dezule, no pixkatan entiko tokatzez eizula itia, zua bai. Piste zulare, bai, ez da? Bai, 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 tokatzen dana. Ordu tegiaren arabera izaten die zereginak. Ba, goizean azten bagara, gozariak prestatu eta banatu, gero apurtxo bate arrerako lanak, ordenagailuko lanak, jentien martxetan danean be, ba, bueno, ba, agurra eman eta... Zen ba langile zaudete bertan? Ba, ma biedo gongo gara. Ma biedo langile zaudete. Ba, zaudete jendia azkenian, bai. Txukun eukitzeko, eta ezken lujuzkoa dia horiek, ez da? Ondo... Neretzako lujo bat da, bai, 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 bai. Nola tratatzen dezuen jendia, lujuzkoa da behintzat, hori garbi eta garbi. Bai, eta gehi hori da, zuaiz baten etxe bat eukitzea, ja lujo da. Hori da, pixkat, txikitako nahia bezala, ez da? Hori da. Dano txikitan nahi izan dugu euki zuaiz baten etxia, ez da? Hortik jaio zan apurtxo bat proiektuaren... proiektua bera. Naturarekin konexioa izateko eta txikitan izandako amets hori betetzeko nahitik edo ametsetik. Oso ondo, lagunak, hemen txitzin deitzin nahi geha, eta betu, natiazak inda azkau. Musa, maskarponena, otzgailuan dakau, mangatxuan barruan sartuta. Eta hemen txegoain ziortzak azkenengo melindosak botako ditu, eta haue labian sartuko ditugu. Segituen iten dia labian hauek, eh? Iru lau minutuan, ia inda doten dia. Orduan, adibili, bestela, a ber, gero bustin behar ditugu, baino, arritxa bezala ez ditugu ateako, eh? Xamurrak ateako ditugu. Bueno, eta ingo deuna esan bezala, hauek laben sartu, bat goian da bestia behian, igual goikoa lehenuengoa, adibili, igual minutu bat lehenuengoa goikoa, eh? Bueno, jarriko dugu martxan, emango jau,
Eta hemen txokolatia urtutzen nahi naiz, gero birutatxo batzuk iteko. Eman ditu bi golpe. Beti inberda txokolatia berotu eta moitu. Berotu pixkat eta moitu. Zeratik ganez bada moitzen, erdikaldia erreitea eta txokolatia bertan bera gelditzea. Listo da kau hau, beste, 30 segundu emango jo. Eta esan bezala, beste reporte bat ikustea joango gea, ados. Ba, joango gea zehazki, la casita de karameloa, eta ikusiko zu ze gauza goxua, prestatu duen. Guazen bertara. Kaixo, eguerdion, Eider naiz, Donostin gaude, eta gaur la casita de karamelo kafetegia aurkeztuko dizuet. La casita de caramelo, kafetegi bat da, berez, baina nire eventuak ospatzen dien toki bat edo gune bat, bai, sortu dugu. Bereziki urte betetzeak ospatzen dira, aurrentzako, tailerrak ere egiten ditugu, eta guren karguak eta tartak eta horrela beste leku batzuetara eramaten ditugu, adibidez jatetxetara, edo jaunartze bat ospatzen den leku batera, ba, jartzei ditugu orain oso modan dauden kandibar deituriko mai hoiek goxokiekin, eta gure eskuz egindako ba, bizkotxoekin eta gauzaiek, eta hori da gure kafetegi modu hori. Proiektu berri hau 2015 urtean sortzen da, jatorriz gure gurasoak jatetxe bat zuten. Eta, bueno, ba, nere aizpa nagusiak, Ainara eta Naroa, behaiek proposatu zuten kafetegi bat egitea, jatetxea ja kentzea, eta nola beti eskuz egindakoa, artisau lana, eta manualitateak, edo, bueno, horrelako gauzak asko gustatzen zaizkigu, orduan horrela eratu zen espazio hau. Aurten otsailean, ireki genuen lokal berria, kafetegian barruan, hiru zonalde daude, orain gauden zonaldea, ba, bueno, da kafe hartzeko tokia, hemen lasai-lasai egoteko. Gero badauzkagu batzean, ere eskuz egindako gauza guztiak non dauden, ikusteko, eta ja atzekaldean daukagu beste espazio desberdin bat, non egiten ditugu, ba, festak, edo ospakizunak, eventoak, tailerrak, eta guztiari. Nola beti euskuz egindako gauzak gustatzen zaizkigu eta errezetak azkenean ba, etxean erabilitakoak dira, adibidez roskillak amaren izeba pepirenak dira, sagartarta gure amonaren errezetarekin egiten dugu, eta bueno, ba, adibidez txokolate tarta oso anekdota parregarria da, zen azkenean Ainararen kuadrilaren lagun baten amonaren errezeta da. Eta hain goxua zegoen, ze beti kuadrilakoa, ai, ze goxua tartau. Ba, bueno, Ainarak moldatu du pixkat, eta nahi du pixkat, ba, omenaldi bezala bezerbentzat jarri. Bueno, gure historioa ezagutu dezue pixkat ja, eta orain bagoaz barrura Ainararekin tarta bat egitera. Bueno, ba, hemen gaude Ainararekin, Ainara aizpa nagusiena da. Kaixo. Azenario tarta bat prestatuko dugu. Horretarako, bi bizkotxo egin... Juten danian, gero ikusiko zue, birutatxoak aterako ditut, arrastaka. Baina hemen lehen da bizire bai ingo ditut, hiru menta osto prepatu ditut. Hemen bat, hemen beste bat. Hau listo, agonea, eta horrekin eharkizoaz, ez da? Oso ondo, zal, mentatxo egin goitut. Behatzi eta behatzi dituzu, ez da? Bale, ingo ditutena daue gorrela jarri, dotore jartzeko. Pisa, satarra, emateko daudela, baina ikusiko zuk. Jo, atetzen denean, dotore jartzen dira. Bale, eta hemen, inbiar deuna da. Beitu, honei berriok txuko jo puntxa, horrela hasi adibidez. Eta hau betetzen jungo zea, bale, ziortza. Alde batetik, beste haino, horrela, bildurri gabe. Bale, zure kontu. Eta zu gozo gintza, noiz hasi zinean iten? Ba, ber, nire gozo gintza txikitatik usta bizen jaten. Bai. Baina, bueno... Itia o jatia? Jatia da noi, no? Bizek. Bizek, itiare, bai. Hau hemen jarriko eta azkarrago goztutzeko, eh? Baina, bueno, nire azken proiektua taberna bat izen zan. Bai. Eta pandemia karrapatu hostan, eta ba, pandemia garaian hasi nintzen horra purtxo bat gozoak eiten, ba, bueno, gero tabernan eskaintzeko. Eta taberna itxi neban, arrazoi bai. Ezberdinengatik. Da gentiek eskatze hostan jarraitzeko gozoak egiten. Orduan hortik apurtxo bat sortu zen. Hortuk heldu zen nion, eta orduan
jendia iztiozu ja tabernako historik ematen, baina gozo pixkaten ematen diozu, oziten duzu. Hori da, bai. Prestatxotako eta hola prestatzen dituzu, ose. Herriko jentiek edo ezagunek eta ba, noizean behin eskatzen duzti, ez, olako ba, gozoak prestatzea. Zege joit dituzu, a ber, gaztanak ingelditu geha gero, baina. Tiramisua egiten dut, vale. Eta egiten dut tarrina formatuan. Tarrina formatuan, bai, eh? Ba, tarrina txoak egiten dut, ze individualako lan aldiaz erosi nahi beste. Ze, ona. Da, eta gaina ze ona, bai, ba, zei geha, eta zei tarrina txo, eta txukun-txukun da, garbi-garbi. Txokolatezko musa, gero txokolatezko tartak beba egiten dut, sasanario tarta, Ze, ona. Ze, ona, eta orduan alda zure txeko batea junda hoi ikutu, eta ze, trukian ibiltze ze, o nola iten dugu hori? Bueno, trukian be balizio dau, bai, bai, dana. Balizio, balizio. Bueno, hemen ikusezue indadakaula, eh? Hori izan gaurko pastela, inbiar deuna da guain bai. Oz gaiuan sartu, zeatikan, aguain desmoldatu eta bere lekuan gelditzeko, konbeni zaio, ba, zure tarrina txoiei bezala, ezta? Ordutxo bat, egon otzian, dena gogortuko da, ingo deuna da iriki, atera, eta gero gainean beste muspizka bota, kakaua bota, jarri natillak azpin, eta bo, ikusezu nola kolori aldatzen hasi dan, eh? Ikusezu hemen nola brillanteta hemen ez. Ba, hemen, haber, kapasa nahi zen ja, birutatxua gateatzeko, eh? Gogortu inbiar du hemen, eta hemen, gogortzen da nian, guan ja, bueno, guan dikan, dao, pixkat gogortzia falta zaiola. Ingo deuna da itxoin, oi otzian sartu, hau pixkat itxoingo deun, baina nahez zuek ikustia, eh? Segituan nator, eta hau gogort puntu hartzeu nian, eakutsiko izuen nola teatzen dian birutatxua. Guan txegatoz. Bueno, ikuste zue, eh? Birutatxoak azidi ateatzen, eh? Beitu hemen, potolo lagadeun lekuan, guan dikan biuna da barrotikan, baina hemen iskinetan, gorra da ona, beitu. Eta gero, birutatxo hauek, ba, dekoratzeko oso politak gelditzen dira. Bueno, hau indeu, mentatxoak ere ben mendazkau, sartu ditugula ostutzea. Itxo indeunak ere, kanpoan ostuko zitzaigun, baino, nola sartu dituten, ba, hemen dazkau. Eta guen, falta zaiguna da, historia bukatzeko, beitu. Hori oso erraz desmoldatu deu, eh? Eta oso ondo gelditu da, eh? Ingo deuna da behitu. Kakao hau txagota, baki zuet tiramisua beti kakao hau txagota desente ukitzegula. Iopa, desente baino gehiago gota, jendik hemen, eh? Betu zein berdeten, eh? Taka, hola, xe, hobeto, bai. Eta guain, kakao hau txagota diunian. Botako diuna da. Maskarpone pixka gainetikan. Bale. Eta zu lagunduko jasu ziortza. Hoietan, ja birutatxua jartzen jun. Basatzu alda ontan abazu. Eta ja birutatxua jartzen jun. Bale. Apur batzu? Apur batzu, bildure gabe. Batzu lurra erotzen bai ere ez da ezagertatzen. Horrela xe. Eta hemen ebai. Bale, eta guain, historia maitzeko, banifua kafetxu hartu, hemen dik hartu, eta esan detena hola, hemen burbuia gelditzen dira, eta hau gelditzen da finago. Bueno, erreserbak eta egiteko, nun inbiar dia, juteko zuaitze txeta. Ba, web horritik da proposena. Bertan, web horritik. Bai, bai, ze bertan agertzen die etxola guztiak, agertzen die etxola bakoitzak dauko zan... Ba, berezitasunak edo. Berezitasun ezberdinak eta disponibilidadea ere, orduan bertatik da honena. Bertatik da honena. Bai. Bueno, berze musko ateatzez egun guen razilua, eh? Bale, razilua txuan ustuko deu. A ber, helduko jotonekin, horrela xe, vale. Eta, menta ikutu eman berdi jo. Haure, hola, oso ikan polita, gatuko zan, baina pusketa gendu jo, ja. Aurrela, aurrela, eta honei, guelta mate jo. Horreki, eta mentatxua hemen txe. Txak, bat. Eta, hau azkenen guantzako. Tu atea deuta hemen itegun beruakin, ja, aizei gurtutzen, eh? Ikatxi lamar. Ba, mi esker lagunak, zue gorreoteatik, mi esker retortzeatik, ziortza, plazera handi bat, eta jarraitu goxatzen, ikuste zaizu goxatzen dezula, eta guen jarraitu goxinatzen. Agur lagunak. Agur. Agur.